Kaixo, Aiora naiz, Arianariko sortzailea, mankomunitateko joskintza ikastaroetako tailerista eta makinarekin ojalak egiten irakatsiko dizuet gaur. Ojala egiteko prensatelasa edo pata aldatu behar dugu, horretarako erabiliko dugu hau. Behin prensatelasa aldatuta, puntadak ere aldatu behar ditugu. Ojalak egiteko erabiliko ditugu 3 puntada hauek eta 1 eta 0aren artean, zuek bilatu behar duzu zuen makina, irudia duen puntada. Hasiko gara. Prensatelasa jaitsi. Prensatelasa beti topean egon behar du. Orratza gora eta aldatuko dugu orain puntada. Puntada honekin ja ojalaren luzera markatuko dugu. Orratza gora, 3. aukeratu, eta orratza gora, eta 4. Rematea egin, gora, ari guztiak moztu, eta ojala ireki. Eta badugu gure ojala egina.